Kaixo, ongi etorriak Azalera podcastera. Azalera da Aiaraldea komunikabideak prestatu duen eta aireratzen ari den lehenengo aldiz podcast berria, egunerokotasunari lotutako proiektu berria, eta horretarako gaur, gonbidatuan hitzak izango ditugu. Alde batetik izango dugu, eta aintzat hartuta, Laudio dela eskualdeko herririk handiena izango dugu Ainize Gaztaka alkatea gurekin, azken asteotan gertatutakoaren inguruan hitz egiteko. Gero, Aimar Gutierrez lankidaren bitartez, hitz egingo dugu ere Ariz Arberaz Lidl Trek taldeko txirrindularitza taldeko prestatzailearekin, eta azkenik tamalez ekarri behar dugu gurera Aitor Peral. Aitor bada edo izan da, ez dakigu oraindik nola adierazi hau, Guardianeko enpresa batzordeko kidea, eta tamalez, esan bezala gaur bertan, sinatu dute 191ko espediente kaleratzea, eta horri buruz hitz egin beharko dugu ere. Besterik gabe, ongi etorriak saio honetara, eta berehala Ainizerekin egongo gara. Eta, ongi etorri, Ainize. Ni esker. Zera, Aiaraldeko tankerako edabide batean, ezinbestekoa da tokikotasuna, eta tokikotasunaren adierazle oso handia da udala. Zure kasuan, Laudioko alkatetza duzunez, udalerrian garrantzitsu izan diren zenbait gai landuko ditugu, baina, hasteko, zelan zaude? Ondo. Ondo, zelan hasi da lehenengo 3 hile hau, zelan daramazue? Topera, egia esan, urteko azken 3 hilabetekoa topera amaitu genuen, eta topera hasi, hau ez da amaitzen, beti hor indar eta gogo biziz aritu behar gara, eta beti topera ibiltzen gara udalean. Mamian sartzeko zuzenean, hitz egingo dugu apoari buruz, hiri antolamendurako plan orokorrari buruz, bidean zaudete aurrerakinarekin, uste dut, hasteko agian jendeak ulertu behar duela, eta zuek planteatu duzu ez, plan edo dokumentu honek sekulako garrantzia duela, ez da? Egia da, apoa gai mardula da berez, eta bere barnean hartzen dituen gaiak ere oso mardulak dira. Apoa zer den igual azaltzeko, eta oso titular edo azalpen orokor baten oinarrituta, esan daiteke dela gure herriaren antolamendua, inoiz baino beto esan da, antolatzen duen araurik gorenena, ez? Horregatik hain da garrantzitsua, nolabait esaten duelako, non eraiki, non ez, zer eta non gertatuko diren gauzak emetik eta etorkizunera bitartean. Zergatik planteatzen dut emetik eta etorkizuna bitartean, azken finean, apo baten bizi iraupena, 10-15 urte bitartekoa izaten da normalean. Laudioren berezitasuna ez da, hori da, beste bat da. Martxoan, 30 urte egin zituen gure indarrean dagoen apoak. Adina ertainetik oso gertu da bila. Ez da, gazte txartela, ez du balio. Orduan, zer gertatzen da, orain dela 30 urte zeuden beharrak, Laudiok zituen beharrak, eta gaur egun ditugun beharrak, erabat ezberdinak direla, apoa gure ordenamendua, indarrean dagoen ordenamendua, erabat agortuta dagoela, eta orduan gobernu talde honek baloratzen du ezinbestekoa dela eustea, naiz eta prozedura, eraldatzeko prozedura oso zaila izan, benetan garrantzitsua dela horri eusteko, etorkizuneko Laudio hori ondo eta iparorratz ordenatu bat baitan kokatu ahal izateko, eta benetan zentzua izateko hurrengo urtetan ematen diren urratsak. Eta orain zaudete aurrerakinarekin, zein fase da hau? Esan bezala, prozedura oso luzea da, eta fase ezberdinak ditu. Lehenengo fasea da, esan dezagun lehenengo,
hau guztia garatzeko hain gai teknikoa da eta hain mardula da, ez dela udalaren barne mailan antolatzen, baizik eta horretarako kontratatzen diren eta bereziki horretara dedikatzen diren arkitekto tekniko batzuk dira horretan jarduten dutenak, eta horiek dira nolabait gidaritza eramaten dutenak. Eta gaur eta hurrengo hilabetetan ezagutuko ditugunak eta kalean ikusiko ditugunak. Orduan, lehenengo fasea eman zen aurreko legegintzaldian, eta hori da pixkat azterketa, ez? Nola beraiek egiten dute, parte hartze prozesuen bidez eta ere guk indarran ditugun ordenamendu eta arauen bitartez laudioko argazki bat. Zeintzuk diren gure gabeziak, nora joan behar dugun, zer behar dugun, eta horren ondoren dator bigarren fasea, dela beraiek egiten dutela teknikoki proposamen bat. Eta proposamen hori badugu ja, eta orain sartu gara beste fase batetan, zeinetan esposizio publiko baten gaude, eta aurkezten duguna da tekniko horiek, erredakzio taldeak egin duen proposamena. Orain, dagokigu herritarroi, elkarteei, enpresei eta alderdi politikoei aztertu, begiratu eta baloratu, nolabait laudioko begiradaz begiratu beraiek teknikoki egin duten proposamen hori, ez? Eta baloratu, hau herrirako egokia iruditzen zaigun, ez, edo zerbait ez duten kontutan hartu eta laudiorako garrantzitsua den, nolabait guzti gure izaeraz eta gure bestelako beharretaz, ez? Eta horretarako, mardula eta oso garrantzitsua, alde batetik oso garrantzitsua da herriarentzako erabateko eragina duelako, baina bestetik gai teknikoa denez, proposatu duguna da, egin dira atzo eta herenegun egin ziren tailer batzuk dokumentua ulertu ahal izateko, baina horretaz gain maiatzan zehar egingo ditugu auzo asanbladak, dedikatuko direnak bai ikuspegi orokor batetik, baina auzoan zentratuta azaltzeko, dokumentu hori azaltzeko, jendeak ulertzeko eta horren gainean egin ahal izateko ekarpenak. Ekarpenak egin ahalko ditugu ekainaren 20 bitartean, eta beti ere udalean erregistratu beharko dira. Hori garrantzitsua da. Eta erredaktore taldeak hartu du konpromesua banan erantzuteko. Erantzun tekniko bat jasotzeko. Eta hau da fase bat, zuek uste duzue legealdi barruan apoa onartzeko aukera egongo dela, edo ez? Zer gertatzen da? Esan bezala, eta errepikatzen banaiz ere, baina egia da prozedura oso luzea da. Eta gainera parte hartzea bermatu nahi badugu eta indartu nahi badugu, horrelako prozesuetan gehiago luzatzen da. Ez dugu uste legegintzaldi honetan onartuko denik, baina bai oso garrantzitsua iruditzen zaigula pausuak ematea, ez blokeatzea, aurrera joatea, hurrengo legegintzaldian onartu ahal izateko. Berdin dio nor egon gobernuan, baina hurrengo legegintzaldia helburua izan behar du hurrengo legegintzaldian apoa bat izatea, ze pentsatu, ja. 40 urtera heldu baino lehen, ez? Hori da. Eta, beste gai nahiko potentea udalgintza barruan da aurrekontua, eta aurrekontuak onartu dituzue. Nola baloratzen duzue hori, aintzat hartuta gutxiengoan gobernatzen duzuela? Hori da. Akordioak lortu ditugu eta seguruena aurrengo asteetan jada aurrekontuak izango ditugu. Horretarako eta egia da balorazio oso positiboa egiten dugu. Oposizioan 3 alderdi daude eta horietatik birekin, PSrekin eta Uniarekin akordioak lortu ditugu. Eta EAJaren ezezkoa baldin badaukagu da, eta horrela adierazi digute, beraiek egindako ekarpen batzuk oso interesgarriak eruditu zaizkigu, eta proposatu ditugun aurrekontuetan ere, txertatuko ditugu, ez da soilik gutxiengoan gaudela, baizik eta benetan ulertzen dugula herriarentzako aurrekontuak izan behar direla, eta herria da
guztiona eta iritzi ezberdinak ere jaso behar dira. Dena den EAJak leporatu dizue ez bakarrik aurrekontuetan, baizik eta oro har, inposizioa baliatzea gobernatzeko, eta berriki inposizio horren barruan edo gardentasun falta ere leporatu dizuete, berriki protokolo bat onartu duzue, oposizioak eskatzen dituen datuak jasotzeko epe baten barruan, eta bar, uste duzu horrela konponduko duzuela gutxienez EAJ-arekin daukazuen talka? Bueno, egia esan, iruditzen zait inposizioarena eta informazio faltarena diskurso beretik joan daitekela, ez? Baina egia esan, iruditzen zait direla argudio batzuk berez erortzen direnak, azken finean gutxiengoan gauden gobernu bat gara, oso kontziente gara horrekin, eta nola inposizioa lortu, gauzak lortzeko akordioak behar baditugu. Eta adibiderik argiena aurrekontuak dira, ez? Nola 3 alderdietatik birekin lortu dugun, eta bestela ere, besteen proiektuak ere izango diren txertatuta. Informazioarekin zer gertatzen da, berdina. Diskurso hori amaituko da, naiz eta guk egin aldugun guztia, hori beraien kontua da, bakoitzak erabakitzen du, non kokatzen den, eta ze diskurso hartzen duen, eta noiz arte kritika sistematiko bat den, edo ez, Gurei dagokigunez eta informazioaren arira, planteatu duguna, da, azken osoko bilkuran protokolo bat onartu dugu. Ulertzeko zer den, ez? Guztiok, zinegotzi guztiak udal guztietan, informazio eskubiderako, eskubidea dute, beraien lana modu egokian bermatzeko. Hori ja da modu sistematikoan heltzen zaion informazioa dago. Are gehiago, egia da sistema informatikoa aldatu dela orain gutxi udalean, eta horrekin aldaketak egon dira, baina ez bada orain arte egin den informazio guztia, inkluso agian gehiago modu sistematikoan eskaintzen zaie, baina protokoloak erreparatzen dio beste kasu konkreto bateri. Dela, espediente konkreto baten eskaera edo dokumento konkreto baten eskaerari erantzuteko modua. Alde batetik ere, zer arazo izan ditugun azkeneko hilabetetan. Alde batetik, barne kudeaketan arazoak sortzen ditu, galdera pila bat edo eskaera pila bat direnean, arloa oztopatu daiteke, funtzionamendua oztopatu daiteke. Gainera berriz ere, egon gara sistema aldaketa berri batekin, eta orduan horrek ere badu bere alde txarra, trantzizioa egiten ari zarenean, eta bere alde ona izan daiteke baldin, eta eraginkorragoa bada. Eta bestetik, izan ditugu arazoak, galdera politikoak izan ditugulako, erantzundako galderak errepikatu direlako, edo oraindik existitzen ez den dokumentazio baten eskaera egin digutelako, orduan, protokolo honekin nahi dugu zehaztu, zer den eskatu daitekena, nola tramitatuko den, eta ere, gure udal langileek ziurtasuna izan dezaten, nola, ezer, eta zeri erantzun behar dioten. Gero, honekin diskurso hori amaituko den, hori beste kontu bada. Eta berriki izan dituzue bizitak Laudion oso garrantzitsuak izaten ari diren obra batzuetara, bai Antzokia zein Abasto plaza, ze iritziarekin atera zinen bizita bietetik? Bizita horiek nolabait izan ziren alderdientzako, zinegotzientzako. Nik bizita horien, edo bizita baino, proiektuak egunerokotasunean ezagutzen ditut, ez? Ez hainbeste bizita horregatik. Egia da Laudion gertatzen zaiguna orain, obra handiak ditugu, baina Abastos eta Antzokia dira udalak bere gain hartzen dituen eta asumitzen dituen obrak. Oso obra ezberdinak dira.
naiz eta paralenoan egiten ari diren, eta oso gertu egon, ez daukate zerikusirik, ez? Antzokiaren kasu, teknikoki duen berezitasuna, zailtasuna, oso handia da. Ez da edozein obra, eta ez da nolabait esateko berezia da, salbuespenekoa da. Lurrazpia dago gehien bat. Bai, eta teknikoki ere badu bere zama, ez da egunero egiten den obra bat, eta hori egunerokotasunean ere nabaritzen da, eta hor gure barneburu usteak ditugu ateratzeko eta nola ateratzeko, eta aldiz Abastos plazarena obra lasaiagoa da zentzu horretan, oso modu arinean ateratzen da, beti daude arazotxoak obran, baina ez dira maila berean gertatzen. Hori bai, eta denok ulertzeko, fase ezberdinak daude, gauza bat da obra, eta obra ostean hornidura. Eta behin hornidura gertatzen denan, ja, martxan jarriko da, orduan. Zuek noiz uste duzu egongo dira, bi azpiegitura gutxi gora bera preste erraetarren erabilerarako? Datak zehaztea oso komplikatua da, eta beti konstruktorari egiten diozun lehenengo galdera da, eta amaiera data noiz da, ez? Eta beraieri ere kostatzen zaie zehaztea. Baina egia da, kasu ezberdinak dira aldi berean ere, hoekin gertatzen dena. Antzokiaren obra aurten amaitu beharko litzateke, agian gertatzen da, teknikoki duen zailtasunagatik ere gerta daiteke atzeratzea, baina gero hornidura ere teknikoki bada ere potoloa eta hilabete batzuk emango ditu. Orduan, jarri dugu buruan 26. urteko amaiera, pentsatuz, referentzia asko data bat bezala, gehiago, ez dut uste momentuz zehatz-mehatz esan dezakegula, edo bai estatu dezakegula data konkreto bat, baina referentzia asko data bat bezala, bai. Zer gertatzen da Antzokia, nola maitzen da, ez? Nola maitzen da fase guzti hau eta nola irekitzen da. Inaugurazio festa batekin. Egun bat, eta hemendik aurrera ja irekita dago. Abastos plazarekin agian, beste prozesu bat gertatu daiteke zergatik. Abastos plazak sortzen ditu ere bi plaza. Bi plaza eta gero azoka eta taberna bat. Orduan, bi plazetan ez, baina azokak eta taberna, horrek bai behar du hornitzea, eta horrek bai izan beharko du, beste data bat, irekiera data bat gertatzeko. Baina agian plaza horiek, baina interesatzen zaizkigu funtzionatzeko, eta orduan, agian plaza horretan edo Abastos plazan desbirtuatzen da gehiago inaugurazio edo data. Kontzeptu hori, bai. Eta aipatu dituzu, eta nik uste dut hor ere egongo dela 3 azpegituren korapilo bera izango dute, duela gutxi ere inauguratu duzuen olabai Lamusa Parkeko eraikina, inauguratu dinot publikoki ikusi ahal izango. Birgaitzea amaitu da, bai. Baina 3 azpegituretan dagoen korapilo bera da, erabilera nola erabakiko den, adibidez, Lamusa Parkean nola edo noiz hartuko den elkarteak, zer bideratuko den espazio bakoitzerako, eta Antzokian eta agian Abastos plazan sorren beste, baina Antzokian ere apur bat erronka handia izango da hori finkatzea, ez? Bai, oso planteamendu ezberdinak dira. Antzokia eta Lamusa Parkea egia da kulturatik ere badutela kontekstu edo konexio bat, baina planteamenduak ezberdinak dira, ezta? Banan azaltzearren, Antzokiaren kasuan egia da kudeak eta eredua izango dela gakoa. Izango da gako oso garrantzitsu bat, asetu behar dituena, nire ustez, asetu behar ditu bi eskakizun. Alde batetik, herriak behar dituen beharrei erantzun behar die, eta bestetik bideragarria izatea denboran. Eta ez da erreza.
Ordan horretarako, Kultura Kontseiluaren txapelapean sortu da lantaldetxo bat. Lantaldetxo horrek, azterketa egingo du, ikusiko du zer behar ditugun, zer nahi dugun, eta ze proiektu diren edo ze eredu diren izan aldiren bideragarriak kasu honetan, eta hori guztia, kontraste tekniko bat eta politiko bat izan behar du, baina, hor, ahalegin du gara modu praktiko eta parte hartzaile bat bilatzea hori guztia trasladatu ahal izateko. Abastos plazaren kasuan gure helburua oso argia da eta da lehenengo sektoreari bultzada ematea. Hor, komertzio lokala dago eta oso espazio interesgarria iruditzen zaigu lehenengo sektoreari espazio duin, atsegin, erreferentziasko bat eta espazio hori ere lehenengo sektorearentzako bultzada bilakatu ahal izateko. Eta proiektzio horretan lanean ari gara. Eta bestetik kulturetxea. Kulturetxean ere gertatzen zaigu berdina, fase ezberdinak ditugu. Obra, birgaitze obra orain arte amaitu dena, hori diputazioak egin du. Hemen beste kitkat txiki bat sortu da eta da bisita gidatuak, diputazioak nahi izan du antolatu errako bisita gidatuak, momentu honetan oraindik ere uste dute egin daitezkela. Eta gero hornitzea etorriko da, nolabait martxan jarri baino lehen. Horretarako, eta hor ere, handicap handi bat dago, ez? Eta orain dela hilabete batzuk, ez dakit esaten orain uztaila ekaina bitartean, hor Laudioko edo parkeko plan bereziaren baitan, edo proiektu horren baitan, egin zen kultur mapeo bat. Bertan zehaztu ziren, Laudiok dituen kultur beharrak eta kultur eragile edo norbanako horiek behar dituzten beharrak. Azterketa horren ondorioz, arkitekto talde batek egin zuena izan zen, hori guztia nola, proposamen bat hori guztia nola bolkatu parkean. Eraikin horretan, bai. Eraikin horretan, baino, hor bi ondorio, hori da, bi ondorio gertatzen edo ateratzen ziren alde batetik, konplejoak edo parkeak, baino eraikinak ez duela asetzen ditugun behar guztiak, eta bestelako proposamen batzuk egiten zituzten, gaur egun existitzen ez direnak, eta bestetik, nola antolatu, eraikina bera, nola barnetik, nola antolatu. Horretan gaude ere, nola berordenatu, proposamen ezberdinak daude. Igual ideia nagusi bezala adierazi, ulertzen dugula, lehenagotik zeudenak, ez badute beste espazio beagorik, edo behin-behinan bada ere, edo behin-betikoan, baina bakoitzak bere lekura bueltatu behar du, ez bada, beste leku bat proposatu ahal zaiela. Eta beste espiritura mota bat da, eta ez da kulturala, baizik eta energetikoa, Larragorrikoa. Larragorriko zentral eolikoak izango du eragina Laudion, Orozkon ere. Eta momentuz Eusko Jaurlaritzak argi berdea eman dio ingurumen inpaktu txostenari, eta orduan fase kritiko batean sartuko da proiektu hori, besteak beste udalari eskatu behar dizkio baimenak. Zein da udalaren jarrera honen? Prozesua agian luzeagoa da administratiboki, baina egia da dia deitzen zaion horreri, ingurumen inpaktu adierazpena Eusko Jaurlaritzak onartu du baldintza batzuekin, orduan horrek suposatzen duena da argi berde bat ematen diola, proiektuari baldintza batzuekin, baina argi berde bat. Gero enpresak jakingo du onartzen dituen edo ez. Hor agian bi gako izan daitezke. Gure iritzia eta gero beste bat prozedura. Gure iritziaren arabera, EH Bilduren iritziaren arabera, nolabait tramitazio eredugarritzat edo baldintza eredugarritzat diren tramitea ez da gertatzen ari,
eta horren aldez gara agertzen. Eta bestetik da, tramitazioa bera, ia, zer bide hartzen duez, hemen herrialde ezberdinak gaudenez Eusko Jaurlaritzak ere pisua izango du, eta berak tramite asko eramango ditu aurrera, eta ikusiko dugu kasuan kasu zer gertatzen den, eta nola gertatzen den. Eta orain, aste hauetan egon dira udal langileen mobilizazioak, aldarrikapen ezberdinekin, zein da udal gobernu jarrera horren aurre? Bai, behitu, kontekstua izan daiteke kontsolidazio prozesuarena. Kontsolidazio prozesua oso aurreratuta dago, esan dezakegu amaiera fase batetan kokatzen garela orain, bere zailtasunak dituen prozesua izaten ari da, eta guk langileekin bi baldintza edo bi planteamendu jarri ditugu beti mahai gainean. Alde batetik langileekin batera egiten ari garela, eta horretarako inkluso funtzio publikoko zinegotziat alkatea eta ni neu langileekin asamblea bat baino gehiago egin dugu, azapen guztiak emateko, baina horretaz aparte ere, gure egunerokotasunean eta gure komunikazioan asko tratatzen den gai bat da, baina bestetik ere beste baldintza bat jarri dugu, eta berme guztiekin gertatu behar den, eta aurrera pausuak berme guztiekin eman behar dira, bai langileen defentsan eta baita erakundearen defentsan, inola zalantza barik. Horretan gaude, gure asmoa nik uste, eta hori pentsatu nahi dut, langileek argi dute hori dela, eta horretan gaude. Ulertzen dute ere, amaiera fase batetan, urduritasuna ere gertatzea, suertatzea, baina, bide horretan jarraitzen dugu. Eta beste langile batzuk udal zerbitzu ematen dutena, baina ez direnak, udal langileak dira, zabor pneumatikoaren bilketakoak, daramateia denbora desente greban, baina enpresak ez du inolako aurrera pausurik ematen hori konpontzeko. Orduan eskatu dizuete, ez bakarrik Laudioko, baizik eta beste udalei ere, nolabaiteko esku hartzea edo sakatzea enpresa hori, konponbidea topatzeko. Ez dakit zer egin dezaken edo zer baloratu duen egitea udalak. Bai, hemen zer gertatzen da. Egia da, hondakinekin edo hondakinen kudeak eta gure eskualdean nahiko kuriosoa da, ez? Normalean kuadrillak tramitatzen du edo kudeatzen du, baina pneumatika-amararen kasuan udalak asumitzen du. Eta pneumatikarako zerbitzua enbak enpresak ematen du. Enbak enpresa honek zerbitzua ematen du, ez bakarrik Laudion, baizik eta Erandion, Galdakon, Barakaldon eta Donostin. 5 herri dira. Eta orduan egin duena da, hitzarmen kolektiboa aldarrikatu enpresarekin, eta grebak gertatuko dira 5 herri horietan. Azkeneko berria da, eta okerez banago, apirilaren 12an hasiko dira berriz greban, eta maiatzaren 11 bitartean aurre ikusten dute. Egia da nolabait egin digutela olako udalari eskaera bat edo parte izateko edo bertan egoteko. Guk horretan ez daukagu inolako problemarik, ikusiko dugu zelan gauzatu behar den presentzia hori, bai, ez daukate, oraindik ez dugu hori lurreratu, baina zalantza gabe, Eta, nolabait amaitzearren, kalera mamitzuekin, azkenengo ikerketen arabera, Laudion kalean bizi dira 15 bat lagun. 15 pertsona. Eta, zein da udalaren diagnostikoa, ze diagnosia egiten du horren inguruan, eta zer egin dezake udalak horri konponbidea bilatzeko? Baritu, zenbaketa egin genuenean, eta 15 zenbaki hori atera zenean oso argi izan genuen publiko egin behar zela. Argazki hori herriak jakin behar zuela. Alde batetik publikotasuna eman genion, eta bestetik nolabaiteko barne hausnarketa batetan
sartu giten, ze alde batetik ulertzen genuen zerbait ari gara ikusten, ez? Baina guretzako zerbait berria da, baina geratzeko datorrena ere bada. Orduan horreri zer, nola erantzun. Eta horretarako egia da argazkia ez dela erreza. Ez da batere erreza. Alde batetik udalak momentuz ez dituelako horretarako baliabideak aurre ikusi inoiz. Bestetik burura etortzen zaizkigun beharrak eta hoiei asetzeko metodoak edo formulak aurrera eramateko udalak ez dituelako eskumen guztiak, bestelako instituzio batzuek ere hor eskumenak dituztelako, baina zer gertatzen zaigu? Eskumen, zerbitzu guztiaiek hirietan kokatu dira orain arte, ez? Orduan, nolabaiteko desertu batetan ikusten dugu gure buruan. Orduan, horreri buelta emateko barne hausnarketan eta pauso txikiak ematen ari gara, eta hala ere bai ulertzen dugu nolabaiteko ze hor ere ez da bakarrik zerbitzu bat, baizik eta ere kontzientzia soziala eta nolabait herrian ere integrazioa eskatzen duen planteamendu bat. Orduan, zeozer publiko komunitarioa edo komunitatearekin batera egin beharreko lanketa bat izan behar duela ulertzen dugu. Bueno, eta nolabait udalgintzari lotutako gaiak ustearen, edo ez? Bihar daukagu Dolumin Barikua zein da alkatearen plana? Bueno, egia da, galdetzen badiozu beste zinegotzi bateri, udal gaia den edo ez, esango dizu baietz, eta dago, zoratuta, eta bermatu nahian ondo ateratzen dela, baina alkatearen kasua da nire kasuan, egia esan Dolumin Barikoa niretzako oso berezia da, baina naiz eta badakidan etxeko postura gerturatuko naizen eta hortik ibiliko naizen niretzako kuriosoa da, beti bizi izan dut postuan saltzen, eta orain beste aldean nago eta ospatu aldi izango dut. Ez beti alertarekin badazpadan zerbait gertatzen den, ezin dugu da parranda osoa izan, baina egia da beste aurpegiaren beste aldea ikusteko aukera izango du, disfrutatzen dut pila bat, eta niretzako ez dizut esango agian, edo bai, txopinazoarekin batera, agian nire egunik bereziena. Espero dugu bihar inolako larrialdirik ez gertatzea, eta ondo pasatzea. Eta kontuz itzuliarekin. Jendeak uste dut ez duela aukera handirik izateko autoa hartzeko, eta agian hori ere... Hori da, hemen geratu bergara parranda, bai ala bai. Mil esker, Ainize, denbora tarte luze hau eskaintzeagatik, eta, bihar ondo pasa. Bai, berdin. Eta Ainizeren ostean, badaukagu beste gonbidatu bat, baina hau ez da batere arrotza, badaukagu Aimar Gutierrez kazetaria eta, egunkariaren zuzendaria, norabait esatearren, marroiak zuk jaten baituzu, zengo zara zuzendaria. Eta gaur, Aiaraldea hemen argitarapenari buruz mintzatuko zaigu. Eta gainera uste dut Aiaraldea hemen aldizkariak zenbaki honetan hitz egiten duela gehien gogoko duenari buruz. Dela gure buruari buruz. Bai, gure zilborrari buruz. Bai, besterik gabe, beste behin ere, bi astean behin erloju modura egiten dugun bezala,
plazaratu dugu oraingoan ere gure 15 kutsuna, 215 Gainera ez dauka zenbakian. inolako dramarik, segure aldizkaria, tamales beti dauka dramaren bat eskuala honetan, gero hitz egingo dugun moduan. Honek, guztiz dedikatu diogu 15 hau aprobetxatuta, duela pare bat aste edo iragan astean aurkeztu genuen komunikabideak, Aiaraldea komunikabideak hain zuzen ere, apirilaren 17an betetzen dituela 15 urte, apirilaren 17an Amurrion ekitaldi publiko batean aurkeztu zen orduan Aiaraldea komunikazio lehioa deitzen zena, eta horren baitako ospakizunetan murgilduta emango dugunez urte hau, bai eskainin nahi genion, eta bereziki efemeride horren inguruko, efemeride horren inguruan gabiltzala aprobetxatuz, bai eskainin nahi genion begirada sakon bat, eta lasai bat, 15 urte hauetan egin dugun guztiari, eta hori dela eta erabaki dugu 15 hau, apirileko lehenengo 15 monografiko bat izatea komunikabideari buruz. Eta, lehenengo berezitasuna nik uste agerikoa dela, eta ibili naiz gaur banaketa egiten, atzo iritsi ziren egunkariak faktoriara, eta nik uste mundu guztiari deitu diola arreta, azal koloretsu bat prestatu dugula, gainera bi aldeetatik, honek ere ematen dio apur bat izaera berezi hori argitalpenari. Eta, nahi bauzu labur-labur, bai, nik efemerideak eta aipatuta, nik uste dut, badagoela beste reportaje interesgarri bat, eta bitxia ekonomiaren ikuspuntutik, ez? Bai, itzein dugu asko gure zilborraz, 15 urte hauetan egin dugunaz, bereziki, guk, kasetari lanetan gabiltzanok egin dugun lanaz, baina ere, 15 honetan aprobetxatu dugu, tarte txiki bat eskaini diogu, Aiaraldea ekintzen faktoriaren edo proiektu orokorraren inguruan, EHUko eta Deustuko Unibertsitateko ikerlari talde batek egin duen ikerketaren inguruan hitz egiteko, duela pare bat urte abiatu zuten ikerketa bat, hemen proiektu orokorra aztertzari ekin zioten, proiektu orokorraren balantze soziala egiteko. Hau da, nolabait ikertu zuten komunikabideak egiten duen, komunikabideak, proiektu orokorrak, kooperatibak bere osotasunan, ez bakarrik komunikabideak, izan kokoriko, komunikak, feminismo hildoak, kooperatibaren baitan gauden hildo desberdinok, nola baiteko, zer nolako onura ekartzen diogun eskualdeari, eta onura hori kuantifikatu dute dirutan, ez? Eta, azterketa sakon bat egin dute, patxadaz lantzeko tarte hartu dugu 15-karian, elkarrizketa egin diegulako bi ikerlari, tartean Aitor Materi, herrikidea eta kooperatibako bazkidea bebai. Eta, horretaz aparte, infografia txukun bat prestatu dugu, apur bat, datu mardul horiek hobeto ulertzeko, baina holan, bi pintzela botatzearren, ondorio nagusia lizateke, Aiaraldea ekintzen faktoriak, edo proiektu osoa jasotzen duen diru publikoko euro bakoitzetik, 11 euro bueltatzen dizkiola. Naiz eta diruntza ez eman, ez? Naiz eta Amurrioko udalak diru laguntza kendu ere, guk orotara, 11 euroko 11 euro bueltatzen dizkiogu eskualdeari, gizarteari, esan bezala jasotzen dugun diru laguntza publikoko euro bakoitzeko. Eta, hau, zeagora joz, jasotzen dugun diru laguntza publikoetatik jasotzen dugun euro bakoitzetik, administrazio publikora bueltatzen dira ia 3 euro, ez? Orduan, nolabait, bada, ez, hor luze daukazue irakurtzeko, horrek badauka zerpena. Administrazioari itzuten zaizkio 3 euro, hemen, ordaintzen dira, gizarte segurantza, zerga, gasegurak, orduan, segur sozialak, orduan.
ez da asmakizun magiko bat, dena dago ondo azalduta eta arrazoitua horre barruan, ez? Hori da. Dena den ekonomiatikat ere badauzkagu beste gai agian saltzeroagoak, ez? Bai, bueno, saltzeroagoak edo, bueno, nik uste ez, balantze sozialarena badela nolabait, 15 urte hauetan, etengabeko metamorfosi baten egon den proiektu batek, bueno, hartu duen dimentsioa hobekien islatzen duen, parametroa, baina, bueno, guk ere, eskaini nahi izan diogu harreta, gauza mundanoagoei edo kotidianoagoei, 15 honetan, irakurleak aurkituko du, holan kronograma nahiko luze eta ze bat, 15 urte hauetan egin dugun ibilbide guztiaz, bai komunikabideak eta bai proiektu orokorrak 15 urte hauetan izan dituen mugarri garrantzitsu guztien edo gehienen errepasoa egin dugu. Egin dugu bebai, naiz eta uste dut dela erronka ezinezko bat, 15 urte hauetan, jaso ditugun albiste eta kontu guztien errepaso bat, ez dut ezinezkoa dela, porque, bakoitzak dauka bere irizpidea horretariko. Bakoitzak dauka bere irizpidea, eta uste dut ekoiztu dugun, bai albiste, elkarrizketa, egin ditugun argazki eta bideo kopurua ingentea dela, baina bai, saiatu gara eskaintzen nolabaiteko errepaso bat, 15 urte hauetako aktualitatetik eta bere protagonistetik, hor nabarmentzekoa bere garaian duela 15 urte, elurrari buruzko bideoreportaje bat izan zela Aiaraldeak ikustu zuen lehenengo erreportajea, ari horretatik tiraka, gaur daño, errepaso txiki bat egin dugu horrena. Eta gero, bestalde, ditugu ere, tokiko edo eskualdeko hainbat aritu eta dituren iritziak, perfil oso desberdin eta anitzak, nolabait komunikabideren inguruan hitz egiten jarri ditugu. Norberak zabaldu esala egunkaria eta nor ezagutzen duen eta norez. Eta gero ja bukaeran, eta uste dut niretzako, aukeratu barko banu zehozer, niretzako hori da 15 honek daukan gauzarik garrantzitsuena. Da, eskaini diegula espazio bat, eta asmoa hain zuzen ere da aurrerantzean espazio hori eskaintzen jarraitzea datozen 15-karietan. Aiaraldea komunikabidearen bihotza diren voluntario eta kolaboratzaileei. Bere garaian duela 15 urteko kolaboratzaile eta voluntarioek atera zuten aurrera proiektu hau, eta gaurdanik ere, badira komunikabideko voluntario eta kolaboratzaileak gure indargunetako bat, eta orduan elkarrizketa bat egin diegu asko dira, zenbaki honetan elkarrizketa bat egin diegu horietako biri, Josu Zabalari eta Kris Gomezi. Josu Zabala da Ugarten 15-karia formal banatzea arduratzen den voluntarioa, eta Kris Gomez da Amurreko argazkilari bat, askotan gurekin kolaboratu duena, argazkiak egiten eta kontu desberdinak kubritzen. Eta nik uste dut, beharrezkoa zela, eskertza hori egitea komunikabideko voluntario guztiei. Esan bezala, uste dut, berai direla nolabait, honen bihotza eta berai izor diegu ere onaino iritsi izan, orduan, eskertza hori eta, besterik gabe, azaltzea mendik aurrera, baliteke, voluntarioen bat baldin badago hau entzuten, deia jasotzea, berandu baino lehen, bere telefonoak eta gero badaukagu gehigarria ere, ezta? Hori da, dena gure zilborrari behiratzea importantea da, baina, hori ez da hori bezain importantea da jaia. Eta, aprobetsatu dugu, gehigarri berezi bat aurkituko du irakurleak 15-kariko horrien barruan, izan ere,
bueno, apirila bukaeran, jazten dira Aiarako eta Amurreko San Jose auzoko jaiak, eta, bueno, horrek ematen dio nolabait, pistoletazoa ja, urrir arte luzatuko den AG maratoia. AG maratoi horri, jai maratoi horri, eta, bueno, hemen lehenengo dosia daukagu orain ate joka, esan bezala, Aiara eta Amurreko San Jose auzoak orain apirila bukaeran, eta segidan inolako atsedenik hartzeko tarteri gabe, hasiko dira 8 maio jaiak Urduñan, eta Laudioko Garde auzoko jaiak, iaz berreskuratu, indar berrituta etorri ziren jaioiek, aurten indartsuago etorri dira gainera, ez? Eta, bueno, hemen bildu ditugu agenda deialdi guztiak, hor jaietako egitarau guztiak, orduan, bueno, norbait plan bila baldin badabil apirileko azken asterako edo maiatzeko lehenengo asterako, hemen dauka, bueno, nik uste derrigorrean probatu beharreko zerbait. Eta, bueno, honetaz gain, ekarri diguzu beste gai bat, ez? Bai. Aritz Arberaz egin diozu elkarrizketa, Lidl Trekeko prestatzaileari. Bai, ekarri duzu azken, bueno, aktualitateko gaia da, bihar bertan abiatuko da, bueno, aste honetan ikuste gutxienez kirol sale guztien ikusmira, ez, bereganatzen ari den kirol ekitaldia, itzulia abiatuko da bihar Urduñatik, gainera, bueno, buelta majo bat emango du eskualdeko errepideetatik. Eta, bueno, aprobetxatu nahi izan dugu aitzakia hori, Aritz Arberaz, Lidl Trek txirrendularitza taldeko prestatzaile fisikoarekin hitz egiteko. Imaginatu dezakegunez, ari dira izaten egun soroak, ez? Bai, data garrantzitsua da. Data garrantzitsua da, ez da nola nahiko lasterketa. Eta, bueno, Aritzekin lortu dugu tartetxo bat berarekin hitz egitea, buru belarri dago, gainera, bueno, aukera handiak dituzte beraien talde burua podiuman jartzeko, eta horretan tematuta daude. Bueno, tarte txiki bat eskaini digu, eta, bueno, berarekin hizketan egon ginen, bihar abiatuko den etaparen inguruan, Urduñatik abiatuko den etaparen inguruan, eta, bueno, klabe batzuk, utzi dizkigu. Oso, no? Aritz Arberazekin gaude hemen zuzenean, tartetxo bat egin digu itzulian dago bera murgilduta Lidl Trek taldearekin, eta tartetxo bat eskaini digu Aiaraldea komunikabideari lasterketaz eta lasterketako asmoa mintzatzeko. Lehenik eta behin, Aritz, eskerrak ematea, gurekin hitz egiteko tartetxo hau hartxagatik, eta, bueno, galdetzea, itzulian murgilduta zaudete buru belarri, zer nolako egunak dira izaten hauek, ez? Lasterketan beran sartuta, baina, bueno, lasterketa aurretik ere, imaginatzut hilabete eta aste intensoak izan direla, nolako egunak ari dira izaten. Bueno, beti placer bat zuekin hitz egiteko aukera izatea, eta hola jarraitza urte askotarako, gustora zuen etxera gonbidatzen nauzuen bakoitza. Da lasterketari buruz, bueno, prestakuntza guretzako itzulia lasterketa garrantzitsua da, dekogu Matias, Eskelmos, da oso ondo egokitzen zaio lasterketa bat da, oso ondo prestatu duena, bebai, eta asko gustatzen zaiona, ez? Orduan dekogu bera lider bezala, eta dudabarik gatoz intentzio guztiarekin lasterketa irabazteko. Pena izan zen, Paris-Nizan eroriko bat izan zuela, eta horrek ez dio aukerarik emon behar zuen prestaketa bikainarekin heltzeko. Baina, bueno, joango gara ikusten egunetik egunera, eta ze lortzeko edo ze ateratzeko aukerak topatzen ditugun. Eta, bueno, dekogu Eskelmos alde horretatik, horrekin prestakuntza horrekin, da gero dekogu besteke korredore batzuk altitudetik datozenak, Mole Mata Konraden moduan, dekogu Tiboniz adibidez dala urteko bere lehenetariko lasterketa, hau Indurain da aurreko larun batean da itzulia, da ziklokrosetik dator, deskantzu fase egin du, eta
hemen itzulian dago lehiatzen. Beraz, dekogu talde baten barruan, dekogu ibilbide ezberdinak lasterketara heltzeko. Mhm. Bueno, holan pintzelada orokor batzuk eskaini alba dizkiguzu, nolakoa da horrelako, ez, aste osoko holako kirol pro aterako prestatzea, zer nolako prestaketa, bueno, ez, bereziki zure jarduna nolakoa izan da prestaketa lan guzti hauetan. Bueno, baitzulia lasterketa berezia da, ez? Beti karrera bakoitzak berezitasunak ditu, baina bueno, itzulia berezia da bizi garen lekuagatik, ez? Badakigu igoerak direla penditza handikoak normalean, edo beti antolakuntzak sartzen ditu pendetza handiko igoerak, motzak normalean, bost, 10, 15 minutu, 20 minutu askoz jota, normalean itzulian ez da igoera luzeagorik topatzen. Eta gero bai dana itzuliko beste identitate ikur bat da bide estuak, ez? Bide estuak, zigizagatzuak, eta gora eta berakoak, eta orduan horrek tentsio asko gehitzen dio eh, karrerari eta pelotoiari. Da, nere aldetik prestatzeko, bat, saiatzen hasena da, beti ahalik eta informazio gehien biltzea korredorentzako eta zuzendarientzako, haiek ahalik eta beren ulertzeko zenolako karrera izan daiteke, ez? Adibidez, bideoak egiten karrerakoak, errekorridokoak, kalkulatzen igoerak edo igoeren berezitasunak azaltzen, edo kronoan adibidez ikusten zenolako haizeak egon daitezken, eta gauza hauekin ahalik eta informazio gehienez elikatu haiek erabaki hobeak hartzeko. Mhm. Eta informazio horretaz ari garela, bueno, bihar Urduñatik, etxetik abiatzen da, bueno, biharko bosgarren etapa, Gernikaraino doana, Amurrio bizitatuko du, bueno, bueltatxo bat emango du gure inguruko mendietatik. Nolako etapa aurreikustu duzu, ze berezitasun ditu biharko egunak? Bueno, bihar egun oso berezia da, etapa oso gogorra dalako, niretzako da, itzuliko etaparik, bueno, beti larun batekoa Eibarren oso garrantzitsua da, eta badakigu irabazlearen izen emoten digula, baina biharkoa be klabe izango da. Eta, bueno, aiaraldentzako polita da, ez? Amurretik pasatzea, horre mendeika buelta hori emotea, Gorobel mendilerroarekin horri ondoan, edo Gorobel mendilerrotik oso gertu, eta irudi bikainak ikusiko ditugu. Eta berezia, karrera hasiko dalako, ibilbide oso zigizagatzuan, eta zaian, orduan ihesaldia sortzeko tentsinoa sortu dezake halako ibilbideak, eta bueno, batek daki, korredoreak beti adiatera behar dira, hasieratik apurtu daitekelako karrera. Eta gero, Gernikara azkeneko 60 kilometroak Gernikan inguruan rekonozitutak ditugu, eta bueno, bide superestuak, pendetza handikoak, porlana bebai tarte batzutan, izango da oso polita ikustekoa, duda barik. Imaginatzen dut bereziki importanteak izango direla ere azken kilometro horiek, ez? Hori da, bai, posizioa klabe izango da, hasieratik ja hor energi asko ez gastatzeko, baina gero azkeneko 60 kilometro horietan posizioan, pelotoian posizio ona izateak, ahalbidetuko die korredorei emaitza on bat lortzea duda barik. Osea, tentsinoa, ez dakit telebistan somatuko den, baina dudabarik tentsinoa pelotoian handia izango da. Eta kotxe barruan imaginatzen dut bai tentsioa igarriko duzuela. Bai, duda barik, askotan, bueno, esan dezakezu edo zuzendariak esan dezake bidestu bat dator, baino gero korredorek hor momentuan nahi konpondu behar dira eta lekua topatu eta posizioa mantendu, ez? Baina orduan bai. Batez be, arazoak baldin badaude, eroriko bat, edo zulaketa bat, edo matxura mekanikoren bat baldin badago, hor zerbitzuak korredorei emoteko saia izango da. Eta horrek
asko esan dezake azkeneko emaitzan. Ja, biharko egunarekin bukatzeko, zuk imaginatzut pozik hartuko dituzula, ez? Aiaraldeatik pasatzen diren etapak. Duda barik, asko gainera oso harro sentitzen naz ni aiaraldetar bezala eta txirrindularitza inguruan dagoenean taldekoei beti ez hankasartzen die eta osea, pixkate pikatzen ditut bat ze leku politetan gabiz eta hori ez, erakusten gure txokotxoak, ez? Ta haiek gustoko dituzte gainera, askok aiaraldea edo eta Euskal Herria asko maite dute. Berezia da, batez be txirrindularitzan munduan historia asko be dagoelako, baino be inguru oso politean bizi garela. Mhm. Eta ja, bukatzeko Aritz, behin itzulia pasata, ez dakit ze asmo dituzuen zuek. Lidl Trek taldetik, zintzu dira, ez? Egutegian, hurrengo mugarriak, bueno, hurrengo erronkak. Bueno, bai, igandean bertan dekogu Paris-Roubaix eta klasiketan talde indartsua dekogu, erakutsi dutenez, Flandesen eta aurreko karreratan be bai, osea, que hor Paris-Roubaixera goaz intentzio guztiarekin irabazteko, eta hortik aurrera ja sartzen gara giro aurreko karreretan, ez? Tour de Alps, Romandia eta hauek girorako ja prestaketa egin da altitudean, ikusteko korredoreak euneko unean dauzen, da ondo prestatuta dauzen girorako, eta ja giro bitartean azten gara be bai beste talde batekin, edo korredore beste grupotxo batekin, azten gara turra prestatzen, Sierra Nevadara joango gara, altitude entrenoak egitekoan, eta ja gero pues, Dofine, Suiza eta turra. Eta dana jarraian dator, jametik aurrera ez gara gelditzen. Ilabete biziak dira hauek, ez? Hori da, bai, asko gainera. Ba, oso ondo, Aritz Arberaz, Lidl Trekeko prestatzailea, plazerra zurekin hitz egitea, eta, bueno, sorterik onena, bai biharko etapan, eta bai, bueno, erronka guztietan. Venga, mila esker, eta espero aiaraldetar guztiak ikustea horre errepide ondoan korredore daneri animatzen. Aritz Arberaz. Eta bihar ospakizun eguna izango da Laudion, baina gaur ez da inondik inora ospakizun eguna izango Laudion, ze gaur Guardianeko kaleratze gehienak ez, egikaritu dira, eta horri buruz hitz egiteko daukagu Aitor Peral, Labeko enpresa batzordeko kide hoia, ze ja, nolabait zuen harremana enpresarekin eten da betirako. Eta, gaur printzipio sinatu duzu ez, espedientearen onarpena. Bai, kaixo, lehenik eta behin puntualizazio bat, guk ez dugu sinatu espedienterien onarpenik, bale? Gu heldu gara akordio batera, zeinetan sindikatuak ez dira epaitegira joango, eta horren truk, enpresak jarritako eskaera hori onartzen da. Eskaera ekonomikoa. Bai, gu espedienteak ezin ditugu sinatu, berez ezin dugulako kaleratzerik onartu, eta bigarrenez, espediente honen argudioak eta izaera, ja berez, zelako sostengatzen. Ondo, orduan azalduko dugu apur bat korapilatsua da. Berez, sindikatuek, aipatzen duzun moduan, filosofikoki ezin dute espediente hori sinatu, baina nolabait sindikatuak egon dira behartuak, akordio hori sinatzera, langile gehienek autu hori hartu zuten, eta gainera, horren kronologia nahiko itsusia da nolabait esatearen, Bai, kontestuan jartzeko, enpresak bota zituen bi eskaintza kontsulta epe horretan, guk ez genituen onartu, eta,
batzar guztien bukaeran egiten genuen alako asamblada informatiboa, ez, gure lankideekin fabrikaren sarreran. Eta, bueno, egun horretan, azken eskaintza horrekin mahai gainean, gehiengoak edo behintzat, inork ez zuen kontrakoa esan, gehiengo batek edo hitz egin zutenek esan zuten aurrera jotzeko, ez onartzeko eskaera hori, eta joan behar bagina bide judizialetik, aurrera jotzeko. Esan nahi dut, epaitegian frogatu nahi zenuten, ez zegoela arrazoi objektiborik guardianisteko, baizik eta multinazionalaren erabakia izan dela izte. Hori da. Askotan esan dugu, guzti honen hasiera, hasiera ez, baina gatazkaren azken parte hau izan zen, dakizuen ez, labearen oste hori ez. Horrek guri min handia eragin zigun, hortik aurrera burruka zail baten aurrean egongo ginelako. Ez genuen gure aktibo nagusiena horretan enpresari presioa eragiteko, eta itzaki horiek kontutan hartuta, enpresak egin zituen txosten batzuk, teknikoak eta ere hori nolabait argudiatzeko. Objektibo bilakatzeko. Hori da. Gu argi geneukan guztiak aitzakia zirela, eta haiek gauzak bere onerako prestatu zutela. Hemen aipatu behar da, ez? Labea ostea materialarekin barruan, eta ondorioz, labea betirako matxuratzea, erabaki bat izan zela, ez zela nolabait arazo objektiborik argudiatutako erabaki bat, baizik eta norbaitek multinazionalan hartutako bide bat enpresa izteko. Hori da, badakizuen ez, matxura bat ikusi zuten labean urriaren, urriak uste dut izan zela hilabete hori, eta, hortik aurrera, enpresak hartu zuen joera hori, ez, labea oso txarto omen zegoen, oso arriskutsua zen labea hola mantentzea, hala ere egon ziren beste 3 hilabete produzitzen, arazorik gabe, eta... hau ere deigarria da, ez? Horren arriskutsua bazen langileen osasunerako, zergatik ez zuten eten jarduera lana. Hori da, hori izan zen gure argudioetako bat, espedientea negoziatzerakoan. Oso arriskutsua omen zen, baina ez zuten eten produzio hori, ez? Eta, gainera are gehiago, urtarrilean hasi ginen hitzarmen orokor bat negoziatzen, enpresaren baimenarekin estatu batuetatik, eta 10 egun geroago jarri ziguten mahai gainean gure kaleratzeak. Beraz, argi dago, izan zela zehozer pentsatuta zeukatela, baina estokada eman aurretik egon ziren trileroarena egiten. Azken unera arte ez dutela altzatu karta hori. Hori da. Denen kronologia luze bat dago guardianen itxiera arte, baina zentatuko gara apur bat azkenengo kronologian, ez? Aipatu duzu. Azkenengo bilera horretan, jartzen dute mahai gainean eskaintza hori, zuek ukatzen duzue eskaintza soilik ekonomikoa dena onartzea, eta iragartzen duzue, joko duzuela epaitegietara, paielak zein labek. Langileek nolabait babesten dute erabakia, eta handik eta 3 egunera langileek edo batzuek proposatzen dute bosketa bat egitea horren inguruan, eta bosketa hori da objektiboki edo horrela sortatu delako, enpresaren onurarako, ez? Orduan, ze gertatu da 3 egun horietan? 3 egun horietan egin ziren mugimendu arraro batzuk fabrika barruan, empleatu batzuek edo mando intermedioak edo ez dakit... Enkargatuak, eta bat. Eta beste lankide batzuk ere bai, de repente zuten ikusten gure jokaera ondo,
eta igo ziren jabeen gana. Lehenik eta behin, eskaintza hori ea pertsonalki onartu zezaketen ala ez, eta hartu. Eta gero, bestalde, gure aurka jo zuten egon dira mehatxuren bat ere egon da, eta egon da nahiko presioa gurekiko eta plantia artean. Gure hasierako posizioa argi zegoen, itxein genuenen kanpoan lankideekin, komentatu genien gure ustez eskaintza berez esen ona, baina ez bakarrik alde ekonomikoan, baizik eta gu eskatu genituen beste gauza batzuk. Bai, beste berme batzuk. Adibidez, inbertsoreren bat sartuko balitz urrengo hilabeteetan edo urrengo 2 urteetan, gurekin kontatzeko eta lehentasuna izatea nolabait postu horiek berriro sortzen ziren, gurekin kontatzeko. Gero ere zegoen beste eskaera bat gure partez, gure plantian zeuden 55 urtetik gorako langileek, eta haiek daukate hitzarmen berezi bat, 55 urteko hitzarmen berezi hori. Baina zeuden uste dut beste 6 lankide, aurten betetzen zituztela 55 urte horiek, baina oraindik ez zituzten. Baina oraindik 54 dituztela, ez? Eta eskatu genuen, haiekin kontatzeko, hitzarmen horretan sartzeko, eta hori, baina, gure eskaera guztiak ziren kontutan hartu. Beraz, hori komentatu genuen guztion artean, eta heldu ginenean ostiralean beste batzar batera enpresarekin, plantillak edo plantillako parte handi bat, handi batek komentatu zuten nahi zutela egin bozkaketa bat azken eskaintza horreri. Gu logikoki bozkaketa hori planteatu genuen, haiek eskatu bazuten guk egin behar genuen, eta bozkaketa hori atera zen guztio dakigun bezala. Operarioen artean edo langileen artean, beharginen artean, nahiko berdinduta atera zen, 75 esesko, eta 67 baiezko eskaintza hartzekoaren aldez. Baina gero heldu zen, enkargados, bulegotako pertsonen langileen txanda, eta horre nabaritu zen gehiengoak nahi zuela hartu, eta 33-tik, uste dut, 30 baiezko, eta 2 esesko, eta bat zuri. Así que, horrekin emaitza horrekin, zegoen ez zereginik. Eta ez dakite zuentzat, sindikatu eta langileen ordezkarientzat, ez dakit zenolako kolpe izan den hau, hilabete osoz, zekara gauza bat da, entzutea egiten dizutela eskaintza bat, eta gero beste gauza bat da, mai gainean zuek ikusi duzuena, ez? Ze nolako jarrera ikusi duzuen, eta nolako zaporearekin geratzen zarete? Zapore oso garratza. Enpresaren jokaera argi geneukan, ez? Uste dute inork ez duela hori zalantzan jartzen, ez? Enpresak egiten du bere lana, normalean, eta kasu honetan lan izan da, lan zikina, baina, kolpe handia hartu genuen, gure lankideen arteko edo beharginek egindako bozkaketa horretan ateratako emaitzarekin, ez? Egon gara hilabete asko burrukan eta enpresarekin batzar askotan eta mugitzen leku askotatik, hitz egiten gobernuarekin, instituzioekin. Aldundian ere. Hori da, eta guretzat izan da oso lan zaila eta gogorra, eta ez genuen espero zuen jarrera gurekiko. Azkenean guk ez dugu inor kaleratu, eta gu egon gara laguntzen izan dugun guztia, gure interesak
lankideen interesen berdina zen, eta hala ere, batzuen iritsiz ez da holan izan, eta guretzat ez da bukaera polit bat izan, aparte, kaleratzeetatik aparte, logikoki. Eta, amaiera hau da, kronologia luze baten korolarioa, norbait esateko, ez? 2000 urtean itxi zen atal bat, eta gero urterik urte joan dira beste atal batzuk izten. 2012ko grebaren ostean, nolabait guardianek hasi zituen bere mugimenduak, ez? Langile diskolo gehienak sartzen glabistan, gerora glabista izan dena, eta beste batzuk enpresaren alde egin alzutenak guardianen usten. Gero etorri zen glabistaren itxiera, eta nik uste glabistaren itxiera zigor operazio bat izan dela glabistako langileen kontra, oraindik ez dute kobratu, itxiera oso agonikoa izan da, funts putre baten bitartez egin da, eta nolabait, partidaren azkenengo mugimendua hau izan da. Zuek barrutik nola bizi izan duzue prozesu hori guztia? Argi dago, ez? Nik uste dut, eta hoia guztia behin ikusita, 2012ko greba horretan, hori izan zen gatazka guztionen hasiera, ez? Hala ere, garai horretan batzuek ez genuen alan ikusten, baina denbora pasatu denean, argi geratu da, ez? Hortik aurrera, 2012tik aurrera, atal asko joan dira izten, geneukan plateado, belglas, templau, impreso eta beste atal batzuk, eta gure plantilla murrizten joan dira. Indar sindikal handiena beti egonda gaur egun glabista deitzen dugun atal horretan, eta enpresak egin duena izan da hori banatu, guardian eta glabista plantilla banatu, batzuk gora igo, bertan zeudenak, saldu, funts putre bateri, badakigu guztiok zein izan dena amaiera, naiz eta oraindik Ezen amaitu ez dute kobratu. Baina, hortik daude gainera oraindik guzti hori sufritzen, eta, guardian gelditu zen, 200 pertsonekin, joan dira ateratzen batzuk, agian gehien bat goikoak, agian joan ari dira, edo izan ari dira, alde egiten egon dira, agian sekitelako nola bukatuko zuen hau guztia. Eta, azkenean 170, hortik orain kaleratuak izan gara ja gehiengoa, geldituko dira 14 behargin eta gero beste 8-9 jabe. 14 horiek izango dira kaleratuak 30-an, apirilaren 30-an, eta guardian berez momentuz ez da desagertzen, guardian jadio. Eske, ojo, hasieran izango zen itxiera bat, guztio joango ginen kalera, baina momentuz, badirudi, geldituko direra 8 pertsona, zuzendaria, beste 7 pertsona hor, ez dakigu zenbat denboraz, izan daiteke urte bat, 2 edo betirako, auskalo, baina momentuz hori, geratuko dira 8 pertsona guardian jodio barnean. Beraz, ez dakigu zehazki zein izan den guzti honen helburua, baina... Eta jakinda orain enpresak jarraituko duela bere jarduerarekin modu batean edo bestean, eta ez dakigunez noiz arte, inbertsoreak gora, inbertsoreak bera hau egon den zurru-murru horrek guztiak zentzua dauka? Gu beti esan dugu, zieratik. Gure mai gainean, batzordearen mai gainean, ez da inoiz inbertsorik egon. Gu entzun duguna bai, Jauregi, Ramiro, ez dakizer, Sarai, mundu guztiak esaten zuen, inbertsoreak omen zeudela, haiekin ari direla hitz egiten, oso aurreratua omen dagoela dana,
baina egia esan, gu enpresarekin izan ditugun azken batzarretan, enpresak berak esan digu, momentuz ez dagoela ezer. Ez dakigu egia den, gezurra den, auskalo. Kontua da, a ber, lego ketxarto, ez? Ea egia den inbertsorerik dagoen, eta etorkizunean, edo hilabete batzuen bueltan, sortzen diren hemen lanpostuak, ez? Baina, gure partez, gu ez daukagu horren informaziorik, eta argi geratu da, gurekin, zen izango guardianeko plantiarekin barruan, hori argi geneukan, eta honan izan da. Eta, gaur ja ez zarela guardianeko langilea, ze lan zaude? Esaten dudan bezala beti, apua inazten, oraindik, ez? Bukaera honekin, ez dira egun errazak izaten ari, eta atxetik badatora guztia, baina gaur bertan joan behar izana zure kaleratzea sinatzea, 21 urte eta gero, ez da egun erraza, egia za. Baina, aurrera begiratu behar, eta a ber, zer datorren, ikusiko dugu, momentuz burua garbitu, lasaitasunez hartu, dolua pasa, narketa bat egin, Augustiaren ondoriak ateratzeko, eta gero ikusiko dugu. Zer datorren. Aitor, mil esker gaur bertan sinatu ostean ona etortzeagatik, eta garai latz hauek gurekin partekatzeagatik, ez dira garai errazak, hor egon zareten nontzat. Eta orduan, nolabait gure babes osoa, eta, espero dugu laster gurekin izatea beste arrazoi posgarriagoagatik. Zu esan bezala ez dira denbora onak, ez? Ez guretzat, eta ez da ere gure eskualdearentzat. Eta, zuei ere, mila esker, greba batzordari, Aiaraldea komunikabideari, zuri bereziki egon zarela oso adi beti gure gatazkaren inguruan, eta Laudioko eta eskualdeko jendeari egon dela hor jota fuego gurekin, bai manifestazioan, urtarrileko manifestazioan, Gasteizeko ekitaldian, ikustu dute horrekin geratu behar garela, eta horrek behintzat hori post txiki hori eragin digu guri, bai batzordeari eta bai guareneko lankideei. Eskerrik asko. Mil esker zuri, eta laster arte, badauzkazu beste aurpegi batzuk, esatari moduan, eta beste lan batzuetan, eta, espero dugu han topo egitea bertu. Eskerrik asko. Eta onaino azalera saio, estonialdiko saioaren iraupen osoa, gurekin izan dugu menu oso ezberdina, zati batzuk nahiko garratzak, beste batzuk ez horren beste. Saietuko gara, astero, hemen eskualdeko gaurkotasuna ekartzen, eztabaidatzen, hausnartzen, eta hori bai, bigarren saioa ez da izango hurrengo astean, dakizuenez, udaberriko oporrak ditugu, eta horrek zailtzen du nahikotxo saioarekin jarraitza, baina ez duzue asko itxaron beharko azalera podcast saio honen berri izateko, ze apilaren 24an izango gara berriro plato honetan. Egun horri heldu arte, zaindu eta laster arte.